Etorri 2025ko irrikitaldia! Aurreratu behar dizuet, hau ez da edonolako edizioa izango. Aurten irrikitaldiaren 20. edizioa da! Eta horrez gain, eta horregatik ez garrantzi gutxiagorekin, 10 urte egin ditut alkatetzan! A ver, Rodolfo, Bueno, ikusten dezuten bezala, gaurkoan dauzkagu ospatzeko gauza asko. Eta horregatik esan behar dizuet, tamalez, aurten ez dela goia saririk egon. Hori erabaki dugu, ze azkenean, aurten ni omendua izan da, pixkat redundantea izango litzateke goia saria ematea. Bueno, edo agian ez, baina, bueno, berdin du, kontua da, erabaki dugu, urte hurren festatzar bat ospatzea, zuekin eta zuentzat! Beti ere, tasa turistikoarekin ordaindu. Eta, bueno, hementxe dauzkagu gonbidatu desberdinak. 10 urte hauetan, Donostia berreraikitzen lagundu didatenak. Eta eraikitzeari buruzari garela, aipatu nahiko nuke eta esker handi bat eman nahiko nioke gure festatzarraren babesle nagusiari, Amenabarri! Berari esker, igual ez dakizue, horratzean bat dutenak, noski. A ver. Asko pentsatzen egon gozeratela, jode. Bagaude urte hurren bat ospatzeko, gauza guztiak ez daude. Aurten ere, piratak, kaian egon dira. Ez dakin nungo, auzko elkarteak, Fifari eskutitzan biali dio mundiala hemen ez gertatzeko. Kesi ankorak esan du A, kesi ez dakizte bizirikek esan du la B, badakit Donostiarrak, kristun pesaua dira. Baina, urte hurren hau, erabili behar dugu, alproja hoiei mezua diatzen. Nun dago nere kamera? Goiate. Terrikasik. Argi entzun, alproja kuadria zigina. Ez da pirata ankerrenak ere. Ez da galernarik bortitzenak ere. Ez da petardo kuadria ziginenak ere, ez du ondoratuko 10 urte hauetan gidatu dugun parkua. Eta hau da Donostiarrok, jendeak horri dedikatuko diogun minutuen. Eta orain, hitza emango diot 10 urte hauetan nire kolaboratzaile leialena izan denari. Gure lorpenen azpimarratxo bat egiteko. Insausti. Eso, Txaleon. Bai. Bueno, mila esker Donostia guzti honea gerturatzeagatik. Gaur, esan bezala, Donostiak historian izan duen alkaterik onena omentzen. Donostiako EAJ-ko alkaterik onena omenduko dugu, eta horretak azpimarratu nahi duz bere lorpen handienak. 10 urte hauetan asko hazi da Donostia urbanistikoki, Infernua, Txomin, Añorga, ez ditugu aztu ere, bueno, Astigarraga eta Pasaia Laster anexionatuko ditugu, horregatik ari gera gehiago eraikitzen, eta ez ditugu aztu ere, eraikin nagusienak, hiri honek dituen eraikin garrantzitsuenak direla. Hotelak! Gure hiritar maiteenentzako eginda. Turistei egindako hotelak. Eraikinekin jarraituz, garapen urbanistiko egin jarraituz, ezin dugu aztu Marrutxipiko lotunea, turista hauek Gros eta Erdialdera errez iritz daitezke, beti ere isurpen txikiko automobiletan. Aipatu behar dugu ere, oraindik ez dago eraikita, baina Laster egongo da, Kontxako metroko lotunea. Lehen hibridoa metro eta submarino baten artean.
Baita ere, ezin dugu ahaztu, Loiolako kuartelak gure ganatu ditugula. Asko eta asko tematu dira, baina gure aulkate txit jangorena izan da. Mil esker, Eneko. Militar, meset. Ganatu zure bat. Eta zer ritzateke urte betetze kanturik gabe, beraz guazen denok mesedet Eneko hori kantatzera. Eskerrik asko. Eta bigarren elementua garrantzitsuena urte betetze opari bat. Gure aukera gauza hon asko ditu. Asko. Munduko pertsona orok baino gehiago, baina bizio txikiren bat ere badauka. Ezagutzen dugu. Horregatik beste lorpen handi batean Tabakaleran egindako opari bat oparituko dugu. Kilometro zigarroa! Zurea da hitza. Tabakaleran egindakoa, Tabakalera ezin egizun ekarri honea, beraz zigarroa ekarri zugu. Tabakalerako medialabean egindakoa. Zure urte horrena danez, egin dizut, odol? Ikusten, ikasi goia, bale. Egin dizut poema, izausti? Bate. Zorionak, Eneko, eder pintori, 10 urte ez da gutxi, luze egin zait, neri. Arrotzen hasi zera, aukeran gehiegi, goatu nikin nitula, 10 urte biderbi. A ver, Rodon, ya está, que batzuk protagonismo pikat ematen zaie eta, well, oso. Bueno, eta oraingoan jarraitu gure festa Santa Maria beti bez. Handia izan dezula, ez? Donostiarrok, batzutan uste dut enauzuela maite. Bueno, zuek jarraitu bozka ematen, beste guztiak berdin. Oso ondo Donostiarrok, bueno, eta orain, gure hiriko buruzagi espiritualari hitza eman baino lehen, omenaldi bat egin nahiko genioke oso zaurgarria den kolektibo bati. Bai, Kostasen bereko ikeriaren gatik, lanik gabe gelditu diren milaka eta milaka toldo! Mesedez, etorri, hartu zuen tokia, mesedez! Toldos sí, piratas no! Toldos sí, piratas no! Baina lasai egon, ene toldo maiteak, ze... Lasai egon, ze etzerate bakarrik egongo, ez, etzerate bakarrik egongo, ze Euskal Herriko kultur ondare izendatuko zaituztego! Eta ondo entzun dezute izendatu, ni firmas, ni leches, txosnaz zikin horiek bezala. Toldos sí, txosnaz no! Toldos sí, txosnaz no! Toldos sí, txosnaz no! Eta are gehiago ez! Horrekin,
horrekin euskal kultur ondare izendatzearekin berreskuratuko ditugu beste lanpostu batzuk, esate baterako patata saltzailearena. Eta horrein mesedez, patata saltzailea. Oso ondo, ai, zepoza. Eta ere gehiago esango dut, apostua igoko dut. Hemendik aurrera, dekretatuko dut, Donostiar bakoitzak toldo bat eukitzea. Zeren Donostiarrok norberaren auzoan bizitzea oso gauza eskisitua da. Baina Donostiar batentzat toldo bat eukitzea oinarrizko eskubidea! ¡Piratas no! ¡Toldos sí! ¡Piratas no! ¡Toldos sí! ¡Piratas no! ¡Toldos sí! ¡Piratas no! ¡Toldos sí! ¡Piratas no! Eta orain gehiegi luzatu gabe, gure apezpikuari, gure gotzainari, emango diot hitza, hori etorri zurea behitza. Donostiar maiteok, inor ez daki nor naizen. Zuen gotzain berria naiz. Badirudi ez duzuela onartu, Munilla joan zen. Bai, baina asto baten gainean hori joelara joan zen. Agur, Munilla! Agur! Ni Papa Pakok izendatu ninduen. Papa Pakok. Fernando Prado Ayuso naiz. Fernando Prado Ayuso. Esan nirekin. Fernando Prado Ayuso. Fernando Prado Ayuso. Ez zaizue aztuko. Fernando Prado Ayuso. Ayuso. Bueno, por lo que sea. Bueno. Dakizuen bezala, bueno, ez dakizu, Chat GPT-ak ere etzekien hor nintzen. Baina dakizuen bezala, Papa Pakok izendatu ninduen. Deuston ere ikasi dut, beraz, progrea naiz. Progrea, bai. Horregatik, zera esan nahi dizuet. Homosexualak, transexualak, emakumezkoak, pertsona irregularrak, piratak ere, pertsonak dira. Bai. Gixako guzti horiek, piratak barne, pertsonak dira. Horrek zer esan nahi du. Nire elizara etortzen badira piratak, ez dizkiegu harriak botako. Baina, ostiak nahi badituzte, ostiak emango dizkiegu! Bueno, nire misioa borroka kulturala da. Hau da, familia hetero zuria eta txukuna erdigunean jartzea da. Progrea bai, katolikoa ere bai. Abortoa ez. Pertsona berdinen arteko, barkatu, sexu berdinen arteko ezkontza
Alkate piratak? Bueno, azkenik, zerbait oso importantetaz hitz egin nahi dizuet. Bai, gure politikari pirata batzuk sartu dira, bai, Jesusitoren bihotz sakratuarekin. El Sagrado Corazón. Esaten dute, frankista dela. Ara, zergatik. Mila 1950 urtean eraiki zutelako. Garaiko udalak esan zuelako frankista zela. Bai, omenez altxatuen omenez egin zutelako. A los caídos dedikatu ziotelako. Horregatik izango da frankista da. Ez, progrea da. Nik erakutsiko dizuet bereizte. Bereiztu behar da erlijio kristaua eta frankismoa. Katolizismoa eta fascismoa. Nik erakutsiko dizuet. Valle de los Caídos. Esate baterako. Ez da, gurutzea daka, bai. Eliza daka, bai. Katolikoa da, ez frankista. Jesusitoren bihotz sakratua. Jesusito da, bai. Bihotza daka, bai. Ba ez da frankista. Beraz, onartu behar duzue, hau ez dela frankista. Progrea bai, katolikoa ere bai. Beraz, piratak ez, kristauak bai. Eskerrik asko Donostiar maite. Kristauak bai, piratak ez, kristauak bai. Kristauak bai, piratak ez. Bueno, eskerrik asko, Fernando. Eskerrik asko, Fernando. Ayuso. Eskerrik asko. Bueno, nire izten txarra garbitzera etorri naiz gaur. Eta biztan da ez naizela frankista. Daukat pinta horrela bakarrik. Ez daukat ez taxiarena, ez horrela, ez... Ni gauza bat proposatu nahi dut. Aspaldi amakikor geldi, xili. Eta ni proposatu nahi dut aldaketa bat. Aldaketa, baino, en plan Eliza. Aldaketa, en plan lasai. Beti bezala, lasai. Hori da. Probe. Orduan, nire proposamena da, postura hau aldatzea, eta jartzea horrela. Gainera dauka doble, win-win. Win-win, da, taxi askatzeko, turistentan, no sé qué, eta gainera da todos. Todos sí, piratas no. Todos sí, piratas no. Hori da bat. Eta bestea, nola ni jarri nindutenean, Franco baino lehenagoko garaia, jarri nindutenean, ez zegoen hainbeste turista, zegoen nola pixkat, sin más, de casa, no? Baina orain ja ez. Baina etorri dira pila bat inmigrante, eta pila bat pirata, eta ni dena ikustetan dikran, dena ikustetan. Son los putos guarros, todos, putos piratas. Bueno, orduan, nire proposamena da, beste leku batzutan bezala, jartzea horrela. Esango ez dute, que copia. No. Copia no. Besarkatu behar dugu turista. Egin behar dugu ariketa bat, besarkatzeko turista.
zein da turista, hemen? Besakatu zure duko turista. Besarkatu turista. Musukatu turista. Txizkeita. Hori da. Piratas no, turistas sí, piratas no. Bueno, ya bukatzen. Orduan, izango nahi simbolo bat, turismo jasangarriarena. Eneko? Ekipokoak. Hoxe. Emago diotita iriko persona importantenari. Hori! Nik, elkasto Jesucristo, eskertu nahi diot eta batez ere nire maitasun osoa erakutsi nahi diot Asociación del Centrori, zentroko pertsona guztiei, batez ere sozialistei, San Bartolomen egin duten lan guztiagatik. Irabazi dugu Goya. Ezin dezu dana irabazi. Saiatu berriz, jaio berriz, aber lortzen dezun, 20 urte egitea, udalean. Eskerrak eman nahi dizkiot eta nire maitasun osoa udalari, Goya, usteagatik San Bartolomekoa alde batera. Nire buruari, batez ere, Asociación del Centro nagoelako, Asociación del Centro naizelako, zeni alkatea da ez, nik beti egiten dut dana, ematen dut dana, hiri honengatik, zuengatik, sozialistengatik, gora zentroa! Gora sozialistak! Eta gora zentro sozialista! Eskerrik asko! Bueno, San Bartolomeko bendikan izteke dago, kontuz. Eta bueno, hemen ikusten dezuten bezala maitasuna airean dago, bueno, batzuena, beste batzuena baino gehiago. Baino, Susana García Txueka gure sailburuak esan zuen bezala, gure horrek maitasunen hobekuntza ekarriko dute. Eta notatzen da. Eta orain mesedez eman diezaio gomitza aurtengo gonbidatu bereziari Mujer Torero. Torero mujer. Buenas tardes! Badakit hemen, denok ezagutzen auzuela, baina bazpare nire burua aurkeztuko dut. Ni Olga Casado naiz. Eta ato, historia egin nuen San Sebastianen. Ilunben toreatu zuen lehenengo emakumea izan nintzelako. Claro, ni enago ohituta País Baskora eta jendean normalean ondo idazten du nire lanbidea, baina ikusi dut hemen Iruzulo olako kutxitril bateko kafetaria. Ni ez naiz torera. Torera da txaketa motz bat. Guardetxeko gaztetxaren etorkizuna bezain motzan. Ze violentoak euskaldunak. Ni naiz torero mujer. Torera ez, torero mujer. Eta zergatik torero eta ez torera? Bueno, hemengo feminazie denbora galtzen duten bitartean, protokoloa maigabeak idazten, gu, torero, lortu dugu benetako berdintasuna. Ruedoak, tetena, begitara begira duztunean.
zuzen, arnaz estuka, karrerilla hartzen du, eta horrez du inporta emakumea edo gizona zeran, guk lortu dugu benetako berdintasuna. Bai. Piratas no! Hemengo feminaziai buruz egiten ari lehala, zer da hor dakaten kutsitril sektario feminazio hori? Puntu morea, zer da hori? Badakizu ez zer den benetako puntu more bat. Zezena, zure saietxaren kontra joten duenean, eta hurrengo gunean gehatzen zaitun marka, hori da puntu morea, eta kutsitril sektario hori! Uste dut, hemen jendeak ez dakala arazoa ni emakume izatearekin, baizik eta zezenketekin orokorrean. Eta zer gertatzen den País Basko zezenketekin, gero, hain normalizatua dakatenean, behaien lagunen kuernoak blankeatzera. Eta gainera, zezenketa batengatik zezen bat hiltzen den bakoitzean, bitartean, EASO kaleko Askabide klinikan 3 ume abortatzen dira. 3 torera mujer potentzial galtzen dira bidetik. Eta bitartean zer egiten dute feministek? Benetako feministak klinikako atean daude errezatzen bizitza hoiengatik. Hoiek dira nire erreferenteak, benetako feministak. Eta bitartean, nunca de feminazia? Ile harrapatzen, purpurina esnifatzen, behaien artean liatzen. Toreras sí, bolleras no. Eskerrak publiko hau, eta ez aste osoan zehar gure puertoa okupatzen egon diren proetarra, antihigieniko, violentoak. Eskerrak! Aurten bereziki haserre gaude beraiekin. Aurten inoiz baino hutsago sentitu dugu gure ilunbe beroa. Badakizu ez zergatik? Gure publikoa lapurtu dutelako, gure jubilatuak sekuestratu dituzte. Eta zer egin dute beraiekin bitartean? Euki dituzte. Abestiak kantatzen. Plazadantzak dantzatzen. 40 gradutara. Karpa baten azpian. Al borde de la insolación. Al borde de la muerte. Eta gainera esango dute hori kultura dela. Ze kultura? Hori da tortura. No es cultura, es tortura. No es cultura, es tortura. Eta bueno, bukatu baino lehenago, mezu bat eman nahi diez hemengo emakume guztiei, badakidalako zuen erreferentean naizela. Egin zaitez mujer torero, eta bestela, izan zaitez mujer florero. Muchas gracias y larga vida a la tauromaquia. Mi esker. Brindis bat proposatu nahi dizuegu, ze lehen esan bezala, irrikitaldiaren 20. edizioa da! Mesedez, altza zuen kopak, eta eskerrak emango dizkiegu, hainbeste eta hainbeste urtetan zehar, hau posible egin dutenei, irrikitaldia aurrera ateratzeagatik, pirata zikinen gainetik, eta txosna nazkagarri hoien gainetik.
Gora irrikitaldia! Gora gu eta gu tarra! Eta gora zu! Eta orain sorpresa txiki bat daukago. Bueno, berez izatez, traka batekin bukatu behar genuen hau. Baina badakizue, hemen jendeak jaiak antolatu nahi dituenez bere txakurraren arabera, igual iraian ez dago estropadarik arraiak estresatzen dialako. Nik horrutziko dut. Baina, bueno, lasai egon, ze Jonek eta biok prestatu dugu traka beatboxing. Zuentzako, animali ongizatea legearen dezibeliotara egokitzeko. Espero dugu gustatzea. Ale, Jon! Bueno, Jon, ya, oso absurda da, mesedez, artillero, dale fuego! Where is the chuping? Importante, Elizara ez mesedez. Artillero, dale fuego.